Ordiziako geltokia eraberritzeko obrak bisitatu ditugu gaur, adiz ari da lan hauek egiten, eta geltoki osoa eraberritzeaz gain, berrikuntza nagusia izango da hemendik San Bartolome auzotik igarobide hau publikoa geldituko dela. Herritarrek pasa ahal izango dira San Bartolometik Mailan eta beste aldera igogailu eta armaia batzukin, gaur egun San Bartolomeko auzoa eta herriaren arteko konexioa hobetuz. Eta bestalde baita ere, geltokiak hemen atzean ikusten den sarrera berri honetatik ere, sarbide zuzena izango du San Bartolomeko aparkalekutik. Iezkoak hemen aterako dira San Bartolome auzotik, Eskeiera hauetatik eta horratzean dago igogailutik, eta hemen zuzenean herrira igotzeko moduan egongo dira. Lanak gutxi gora bera ekainerako bukatzea aurreikusten dutela esan digute.